Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, zuzenen posizio relatiboa ikusiko dugu. Ariketa honetan, K parametroaren arabera, ikertu behar dugu ze posizio relatiboa dagoen bi zuzen horien artean. Horretarako, hemen daukagu txuletarioa. Vektoreak aztertuko ditugu eta proportzionalak badira, bai, izan daitezke edo berdinak edo paraleloak. Berdinak izango dira, R-ren puntua zartzen badugu ez zuzenean eta betetzen bada ekuazioa. Ez bada betetzen, paraleloak izango dira. Eta ez badira proportzionalak, zuzenean dakigu ebakitzaileak direla. Hasiko gara. Orduan, atera behar dugu dr vektorea eta pr puntua. Bai? Eta hemen ds vektorea eta ps puntu bat. Ados? Hemen esplizituan dagoenez, edo implizitora pasatu, edo gogoratu vektorea izango dela hauz, bai, edo adibidez, gaur, bi puntuak aterako ditugu eta gero bi puntu horiekin vektorea aterako dugu. Bai? Puntuak egiteko, i bakanduta badago, isari emango diogu balio bat. Adibidez, isa 0 denean, i bat izango da. 0 bider bi 0, gehi bat. Eta beste puntu bat atera dugu, bai, isa batekin. Bat, bi gehi bat, hiru. Vektorea egiteko kenketa egingo dugu, bai, bat, bi. Eta hori izango da gure vektorea, adibidez. Edo, implizitora pasatu, hau izango da negatibo, buelta eman, bat, bi. Nahi duzuela. Bai, gaur egin dugu, bi puntuekin. Hemen, beste bideo batean duzuela hemen, bai, buelta eman eta signo bat aldatu. Eta puntu bat ateratzeko, hemen karekin, hobe da i 0 izatea, eta gero hiru isa gehi hiru, isa izango da minus bat. Ondo, bai, datu hauekin begiratuko dugu ea proportzionala diren ala ez. Proportzionalak izateko vektoreak x zati x eta y zati proportzionalak izan behar direla. Ekuazionetatik aterako dugu karen balioa, izango da, buelta eman, ez da, minus hiru zati bi. Vale, minus hiru zati bi denean, proportzionalak dira. Ez bada, minus hiru zati bi, ez dira proportzionalak. Orduan, ebakitzaileak dira. Edo, ebakitzen dute, ezta? Ebakitzaileak. Bale, baina hemen, begiratu behar dugu, zer gertatzen da puntu eta zuzenarekin. Bai? Orduan, hartuko dugu minus hiru zati bi, k minus hiru zati bi denez, bai? Sartuko dugu 0 bat puntua, hemen, adibidez. Orduan, hiru, 0, k minus hiru zati bi idatzi behar dugu, karen ordez, bai? I da bat, gehi hiru, berdin 0. Egia da, ez, hau da 0, minus hiru erdi gehi hiru ez da izango 0, ez. Ez badago puntua zuzenean, paraleloak. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta bugorrian jarraitu jakindun.